Euskarak bezain beste urte dituen intro hau baliatuta, jabetuko zineten aktualitatea ez dela askorik aldatu. Tira, hala eta guztiz ere, sorioneku esku hori, gogoan duzue Irulegin izugarrizko aurkikuntza egin duela Arantzadi Zientzia Elkargoak, eta Euskal Herrian zorioneko mugarri bat ezarri. Aranguren baiaran kokatuta dagoen Irulegi mendian, Arantzadi Zientzia Elkarteak. Eta inoizko kanpaina handiena, iragarri du honezkero Arantzadik ez da eta gutxagorako. Aitor, Agirrezabal, zer duzu kontatzeko, ez da ez edonolako iragarpena egin duen Arantzadik, baina aurrera begira zer da espero behar duguna? Gaur aurkeztu dute, zuk aipatu duzu, mugarri bat izan zen Irulegiko eskua, eta nik uste gaur aurkeztu dutena kanpaina berri hau horren jarraipena dela, eta erakusten duela zein garrantzi izan zuen azaroan aurkeztu zuten aurkikuntza. Azkenean aurtengo udako kanpaina aurkeztu dute, 3 hilabetez luzatuko dena, inoiz baino gehiago, normalean gaur esan digutenez 4-5 asteko kanpainak izaten ziren, eta aurtengoa 3 hilabetez luzatuko da, eta inoiz baino jende gehiago parte hartuko, izan ere 100 ikaslek parte hartuko dutela kontatu digute, eta esan dutenez edo, potentzial handiko eremu batean, beraz, emaitza onak lortzeko itxaropenarekin. Aurreikuspena beraz, nahiko ambiziosoa da Arantzadik egiten duena, ez da aztekoa, inondik inora, aurkikuntza bera. Aurrera begira, Irulegiko indusketa gune horrek jarraituko aldu izaten orain arte izan duen garrantzia, erreferentzialtasun hori, jarraituko du erabideon lerrotan? Nik uste gaur adibidez, gaurko aurkezpenak esaten aldigu bai, ez? Deialdi bat, astelen batean goizeko 9:00 eta han edabide asko elkartu gara, eta edabideak bezala, esan dudan bezala, hainbeste ikasle apuntatzea udako lanetara haiekin, eta ikusiko dugu, ze emaitza ematen duen udako kanpaina honek, baina haiek nahiko itxaropentsu agertu dira, aipatu dute funtsezkoa dela, olako indusketak egiten jarraitza, duela 2000 urte baskoiak nola bizi ziren, edo baskoien gizartean olakoa zen hobe ulertzeko, ikusiko dugu zer topatzen duten, baina esan duten 100 metro karratu inguruko eremu bat induskatuko dute, eta bertan informazio ematen duten material ezberdinak lortzeko itxaropenarekin. Noski zaila izango da, eskua bezalako beste zerbait aurkitzea, suposatzen du behintzat. Bai, egia da, marketing kanpaina ugariren biktima ere izan dela honezkero Irulegi eta bere eskua, eta ikusteke, indusketa horiek hainbat ikerketa lerro ezberdin zabalduko dituztelako, bai hizkuntzari berari dagokionean, baita garai hartako ohitura eta bizimoduari dagokionean, akaso sorpresa bat baina gehiago ere izan dezakegulako geure jatorriari dagokionean. Txibite lehendakariak nahiko esku honetik heldu zion auzi guzti honi, naiz eta euskarari berari instituzionalki ere beste nolako marko bat emateko oinarri agerikoak ematen dizkion Irulegiko gazteluak. Ez dakit, joan den asteburu honetan, baina Irulegiko espiritua oso bizirik izan den Nafarroan bakarrik ez, baina goazen Nafarroari azerketa bat egitera, zer demontre egin du PSNek, Txibitek, askoren haserrea eragin behintzat, bai? Nik uste, espero zitekena edo behintzat, ez dakit, Nafarroan eta Euskal Herrian asko hitz egin da, urte luzez, gainera PSN-eren traizioaz edo, ez dut uste hitz hori erabili daiteken zen, kanpaina guztian zin egin dutena bete dute, azkenan nahiek errepikatu dute baino gehiagotan, Iruñan Asiron ez zutela alkate egingo, eta Nafarroako beste hainbat herrietan ez zutela Bilduren hautagaien alde egingo, eta haien hitza bete dute, egia da.
honek oztopo bat jartzen diola, ez? Nafarroan, Nafar gobernuan azken urteetan egin den lanari, baita Iruñeko udalan adibidez oposiziotik egin zen lanari, baina azken finean, funtsean PSNek egin duena izan da bere itzabete. Nik uste buruan uztailaren 23ko hauteskundeen markoa dutela, ikusi genuen ere hauteskunde autonomikoetarako eta municipaletarako eskuinaren eta ultraeskuinaren diskurtsoaren parte handi bat PSOE eta EH Bilduren arteko erlazioetara mugatzen zela, eta nik uste horiek idin nahi dutela. Ikusiko dugu emaitza onarekin edo ez, estrategia honek PSOE-eri emaitza onik ematen dio, baina nik uste horren fruitu izan dela, ez? Irakurtzen genizun, 2027ari begira, mezu bat hauxe izan daitekela. Hau da, aldaketa gauzatzeko bidea zabalik izango dela, beti ere, PSN ez baldin bada behar edo bizikoa, ez bada errelevantea. Eta hori, adibide gisa, gainera ikusi dugu, zer gertatu den bai Iruñean, Barañain, Eguesibar, Lizarran ere halako egoera gertatu da, eta aldiz, txampunaren bestaldean esan genezake, besteak beste, Tafallan gertatu dena, Burlatan gertatu dena. Hori aritmetik aldetik, alaxe aurrikusi beharko litzateke 2027ari begira? Nik uste, larun bat ontako emaitza dela, eta aurretik ere ikusitakoa. Azkenean, PSN funtsezkoa izan ez den tokietan aldaketa eman izan da. Iruñan ere, azken 20 urteetan, eskuina udalean egon ez den 4 urte bakarrak izan ziren PSN beharrezkoak izan ez zirenean, ez? PSNren botoak beharrezkoak izan ez zirenean. Eta orain gauza bera ikusi dugu. EH Bilduk Tafalla eta Burlata bezalako bi herri handi lortu ditu, bertan PSNren botorik beharretzuelako. Eta aldiz PSNren botoak beharrezkoak ziren tokietan, eskuinak mantendu du indarra, ez? Iruña kasu, Eguesibar kasu, Barañain kasu. Azkenean Nafarroako 4 herri edo hiri handienetako 3 PSNek eman dizkio UPN-eri, ez? Eta nik uste mezua argia dela etorkizunerako. Azkenean hemen aldaketa eman denean izan da PSN-ren botoak erabakigarriak ez zirelako. Argazkia goragotik hartuko bagenu gainera, Hego Euskal Herriari begira jarrita. Alde batetik Euskal Herria Bilduk halako datu bat defendatzen du, 10.000 biztanle baina gehiagoko udalerrietan, honezkero Eusko Alderdi Jeltzalearen langa gainditu duela, baina agerian geratu da, oraindik orain Ajurianearen eskeman segitzen dutela gainerako alderdi gehienek esan genezake, eta bide horretan akordio puntualak bai, baina gobernagarritasunean udalak edo Euskal Herria Bilduk goberna ditzaken herri, hiri, bestelako organoak ez dituzten nahi. Bai, hemen Nafarroan aurreko legealdian nabarmena izan zen, ez? Azkenean gobernuan zeuden PSN geroa bai eta Podemosen koalizioa, baina edozer aurrera ateratzeko EH Bilduren behar izan zuten, eta 4 urtez parlamentu lan handia egontzen 4 indarren artean, gauza asko adostu ziren, gauza asko aurrera atera ziren, baina kanpainan ikusi dugu nola PSNek lotura hori edo moztu egin nahi zuen, ez? Eta etorkizunerako edozer aurrera atera nahi baldin badute, konfiantza hori berreskuratzea zinbestekoa izango da. Eta ez bakarrik EH Bildurekin zen, azken egunotan ere ikusi dugu nola bai geroa bai Podemosekin ere tirabirak izan dituzten PSN. Egia da, negoziazio garai batean gaudela, eta bakoitzak bere posizioa markatu behar duela, ez? Eta bere posizioa indartu nolabait. Baina, zirudiena oso erreza izango zela, ez? Aurreko legealdiko gobernu hori berriz ere bermatzea, momentu honetan esan dezakegu badagoela lanik, ez? Hori berriz osatzeko. Ikusteke beraz txibiteke nola osatzen duen gobernua, honezkero geroa baik badu parlamentuko lehendakaritza. Udarak luze joko duela ikusi dugu baten eta bestean, ez dakit hala izango ote den. Nolako Sanferminak aurrekus ditzakegu, oraindik orain, UPNek alkatetza izan da, eta Nafarroan halako ez dakit, ez egonkortasun politikoa aurrean izan da? Beno, ni Sanferminen arira, agian oraintxe gertatu denari baino gehiago, behiratuko nioke datorren ari, ez? Azkenean,
Uztailaren 23ko kanpaina, uztailaren 6an hasten da, San Ferminekin batera hasten da, beraz, suposatzen dut San Ferminen hasiera beroa izango dela, badakigu ere eskuinak berotu ohi duela, olako joko zelaia edo gustoko izaten duela, eta San Ferminak horretarako tristeki edo aproposa izaten da, horregatik nik uste San Ferminetako batez ere lehenbiziko egunetako giro hori egongo dela hurrengo hauteskundeengatik kutsatuta, eta ikusiko dugu ez prozesioaren baitan ze mugimendu dauden, ze deklarazio, zein agertu daiteken Iruñan, gauza guztiek jarraitu beharko ditugu. Jago Arrasateren bertsorik izango ote da, udaletxe plaza horretan, mundu zabalari begira? Bueno, ez dakigu osasunak, botako duela txupinazoa, ez dakit Jago Arrasatek egingo den, agian Jago Arrasate alkate gai jarri izan bagenu, orduan bai akordioren bat egongo litzateke Iruñan eta Nafarroa guztian. Ederki, azken analisi horrekin agurtuko zaitugu, Aitor Agirrezabal, eta bai, ea nola datozen egunak eta ikusiko dugu. Laster arte, eskerrik asko, gabon pasa. Mila esker zuei, agur. ¡Gora San Fermín!